Sofiaren maixulana. Sofia etzen edozein armi-arma. Sofia artista zen. Inork inoiz ikusitako armi-arma sare ederrenak eguntzen zituen. Bere lagunek zoragarria zela zioten, eta bere ama benetan harro sentitzen zen. Ziur zeuden guztiak. Egunen batean, Sofiak maixulan bat ehunduko zuen. Handitu zen Sofia eta bere bizitza egin nahi zuela erabaki zuen. Etxez aldatu zen orduan. Beckman pentsiora joan zen. Lehenik eta behin arretaz aztertu zuen tokia. Horma zikinak, alfombra koloregabeak, hautsez betetako leihoak. Tokiak lehen zuen Sofiaren trebetasunen beharra. Eta armi-armatxoa lanean jarri zen joetake. Hasteko, kortina batzuk egitea erabaki zuen egongelarako. Eguna joan, eguna etorri, Sofiak azkar josten zuen. Eguzki izpien urrezko haria eta berak sortzen zuen zeta nahastuz. Egun batean, "Ez dut armi-armarik nahi nire egongelan!" egin zuen oihu pentsioko Andreak armi-arma txikia ikusi zuenean, eta hautsen trapuarekin zapaltzen saiatu zen. Sofiak ongi etorria etzela ikusita, eskaileretan gora alde egin zuen, eta kapitain izandako marinel zahar baten armairuan ezkutatu zen, hura ere pentsioan bizi baitzen. Behin antzegoela, bistazo bat eman zion inguruari, eta konturatu zen, armairuaren barruan dena zela grisa. Alkandorak, prakak, baita jertseak ere. Guztiak ziren grisak. Kapitainak traje berria behar du, erabaki zuen Sofiak. Zerbait deigarria, zerbait urdina. Zerua bezain urdina. Eta sarea ehuntzen hasi zen. Egun batean, kapitainak ikusi zuen arte. Eta garrasi egin zuen arte. "Armi-arma bat!" Jauzi egin eta leihora igoz kanpoko teilatutxora atera zen. Sofiak ez zuen bere erruz inor erortzerik nahi, beraz, isilik, korridoretik irten eta sukaldariaren zapatilan sartu zen. Sukaldariaren zapatilak zekeinak eta adabakiz josita zeuden. "Berri batzuk egingo dizkiot," esan zuen Sofiak, nahiz eta nekatzen hasia zen hainbeste oihu eta goraberekin. Eta justu atseden pixka bat hartzeko uzkurtzera zihoanean, astindu bat sumatu zuen. Lurrera bota zuen astindu bat. Lurrikara! Ez, sukaldaria zen. "Puah!" esan zuen Andreak kopeta belztuz. "Haze armi-arma nazkagarria!" Lortu zuen. Oraingo honetan benetan minduta sentitu zen Sofia. Duintasuna handiz, moketa zeharkatu eta aztea azpitik, ezarian aiskar-aiskar alde egin zuen. Gero, eskaileretan gora egin zuen 3. solairuraino, neska gazte bat bizi zen etxe bizitzaraino. Sofia, akituta, haren josteko otarrean ezkutatu eta lo geratu zen. Istorioaren zati honetara iristerako, armi-arma baten bizitzan urte askoren baliokide den denbora igaro zen, eta Sofia, esnatu zenerako, amona zahar agurgarri bat zen. Ez zeukan gauza txikiak josteko baino indar gehiagorik, bere burkoarentzako azal loreduna, koloretako 8 galtzetin bere hanka bakoitzerako. Sofiak ehundu egiten zuen, baina batez ere lo egiten zuen Sofiak. Egun batean, neskak ikusi egin zuen. "Oh, ez!" egin zuen asperen armi-armatxoak belarriak tapatuz eta
negar egitear. Ez baitzeukan ja bidaia gehiago egiteko indarrik. Baina ez, gazteak ez zuen hauts trapuarekin kolpatu. Ez zuen garrasi batean leihotik ihes egin. Ez zuen iraindu. Irribarre egin zion, besterik ez. Eta kontu handiz, ez gogaitzeko, ez molestatzeko, arimataza bat eta orratz batzuk atera zituen otarratik. Sofiak egunak ematen zituen nola josten eta josten zuen hari begira. Botatxoak dira, egin zuen deiadar lana amaituta ikustearekin bat. Beraz, gazteak haur bat edukiko zuen. Botatxoak amaitutakoan neska gazteak jaka edo txaketatxo bat josi zuen. Baina amaitutakoan ezin izan zuen josten jarraitu. Haria amaitu zitzaiolako eta gehiago erosteko dirurik ez zeukalako. Baina berak manta bat nahi zuen bere haurrarentzat. Ez kezkatu, esan zion pentsioko jabeak. Bada manta barroi bat korridoreko armairuan, hura erabil dezakezu. Sofiak ikusia zuen manta. Oso zatarra eta oso latza zen. Ez zuen haurrarentzat balio. Orduan erabaki zuen mantatxo bat ehunduko zuela haur harentzat. Bere garairik onenetan, ez zen hura arazo bat izango. Baina orain oso ahul eta zahar zegoen, eta haurra momentu batetik bestera jaioko zen. Garaiz amaituko ote zuen mantatxoa. Sofia josteko otarratik irten eta leiho ertzera igo zen. Ilargi izpiek logela osoa betetzen zuten. Primeran pentsatu zuen, zilarrezko hari modura erabiliko ditut manta egiteko. Eta izarren argi pixka bat ere ipiniko dut. Hasi zen Sofia, eta ehuntzen zijoan neurrian, ehun zoragarriari gehitzeko gauza berriak bururatzen zitzaizkion. Pinu adartxoak, gauaren islak, elur malutak, zehazka kanten zatiak. Sofia ehuntzen eta ehuntzen aritu zen, begiak itxi gabe, jan gabe, lo egin gabe. Sekula etzen hain nekatua egon, baina era berean etzen sekula hain ilusionatua sentitu. Eta segi jarraitu egin zuen. Azken puntadak ematen ari zen, haur jaio berriaren negarra entzun zuenean. Eta orduan, hantxe, mantatxoaren azken ertz hartantxe josi zuen Sofiak bere bihotza bera. Gau hartan, ama gaztea semetsua manta zaharrarekin tapatzera zihoala, zerbaitek atentzioa eman zion leihoan. Manta bat zen, hain leun eta ederra, printze batentzako manta irudi baitzuen. Eta neska gazteak berehalakoan jakin zuen manta hura ez zela nolanahiko manta. Biluratuta, bere haurraren gainean ipini zuen leunki, eztiki, emiki. Lo zegoen. Eta ohiratu egin zen berriro, Sofiaren lanaren gainean eskua jarriz. Haren azken lanaren gainean. Zeina, benetan, maisulan bat baitzen. Eta hori alabazan eta espazan, zerdadiak alabazan, eta irten dadila zuen etxeetako ohean, aio.